Epa egunok, hemen gaude bueltan Stellaris gehiagorekin, badirudi oso gustora hartu duzuela joko hau, eta horrek asko eta pillo postu egiten nau. Niretzako benetan, bueno, posten nagoelako, jode, horrelako jokoak zuek ondo atze eta bain niri asko posten nau. Adibidez Final Fantasyko saio bat egin nuen eta esen atera. Eta esen atera eta listo, osea, eta ezin dut ezer egin. Eta pena bat da, Final Fantasy 7 kriston jokoa dalako, baina bueno, hemen utzi genuen pizkat gauzak egiten ere ikitzen, hemen ikusten duzunez jarri dut egitera energia lortzeko, eguzkeon, urbilena zelako, gero joango gara bestak pizkanaka. Hemos encontrado alguna clase de naves alienígenas en el sistema, bueno. A ver, nun. Bale, hemen dago beste arrazaren bat. Enana urdin batekin. Investigatuko ditugu. Ea nortzuk diren. Vale. Hau primera handoa, posten nagoin bat irabazten joatea. Gero beharko dugulako egiteko postu fronterizoak eta lagoko gozak espazioa, gure espazioa irabazteko gehiago. Vale. Zuzenetan ikusi zenuten ez baita ere planetak kolonizatzen urtu daiteke, baina momentuz hori nahiko gauza erreduzitua danez, ezin dugu orain bata, baitu opa dago iaia bukatuta. Ze polita dan hau, Flota gaizkile bat. Bueno, guk zuzenean ies egiten du, bueno, ies mugitzen direnez, asko zere hobeto. Teorian gutxienez. Anomaly found. Vale, encontramos protocivilización alienígena. Interesante. Eta anomalia hori investigatu beharko dugu. Non aurkitugu protocivilización alienígena? Hemen anomalia dago. System survey complete. Primitivos de la edad de piedra. Joder. Vais a ir a gastar oraindik alienígena horiek ez ezebez. Me cago en sos. Vale, hori investigatuta. Hau, sondeatu hau. Bueno, hori badoa lehenago, sondeatu hau. Berdin zaigu. Behar bada beste nabe zientifiko bat egin beharko genuke. Gugana ez datosten bitartean, paso. Vale. Ondo doa gauza. Momentuz ezin dugu asko zere gehiago egin. Zen ondutxo egin nuen hau godu investigatzen, bale. Hau golditu dago loko investigatzen kapa aliensak. Ukma. Ebitu mono. 6 hilabete lortzeko propulsor ionikoak, bale. Primeran, propulsore ionikoak bin lortuta, ziurazki korbeta berriren bat investigatuko dugula, bale? Energia lortuko dugu. A ver. Completamente raso. El Tarzim realizó un estudio geológico profundo de Volmaur IV que no revela nada de interés. De hecho, es extraordinariamente aburrido. Y su única característica destacable es su falta de características destacables. A primera. Hay depresiones y elevaciones, sí, pero en general toda la superficie de Volmaur IV puede considerarse anormalmente plana. De modo similar, la flora y fauna nativa son notablemente dóciles y no merecen mayor atención. Vale. Aurkitu ditugu izaki primito batzu, baina bueno, si vas a pasar así de ellos, o sea, ez dakit. Hombre, harri garaikoak dira, orduan oraindik asko falta zaie. Vale, anomalia bat topatuta. Bai, investigatu, total. Mundo yerno.
En esta roca inhóspita. Interesgarria. Edificios inactivos. Bai, eraiki dugu eta ez dago jendea. Badakit, lasai. Ez dago inolako arazorik momentu horretarako. Janari 3, bale. Ondo, janari zondo guaz. Pilo bat energia dekogu azteko, joko honetan. Energia asko, eta hori ondo datorkigu, porque zera, ziratik energia izatea gero flotak egiteko eta bar, primeran etorriko zaigu. Verás, inoiz baino beto. Tras lo decir es en el lenguaje hemos establecido contactos con estos. Hostia, marroskillak ematen dute, tío. Hau edekotegu bezala, unidad. Hostia, marraskillak dirudite, chaval. Hemos encontrado los restos de una pequeña base minera Bulltown de helio 3 en el fondo de un gran cráter en Bournemouth 2. La explosión que creó el cráter parece haberse originado en el propio centro de la instalación, a no ser que las técnicas mineras Bulltown sean muy diferentes a las nuestras. Una explosión tan grande no pudo deberse a un accidente o a un fallo de equipo. Horrek esan... Beste arrasat. Horrek esan nahi dau, atentatu bat sufritu zutela. Nola baitean. Argi eta garbi. Atentatu bat izan zuten hor. Gainera, helio 3 oso volatila da, esmena biltxarto. Ez dakit ezaltuki zen nolako gaz mota da, baina... dakidan punturaino nahiko zera oso erraz lehar egin dezake. A ver, científico rasgo ganó, el oficial científico Boki ha subido de nivel llegando al rasgo de vagabundo. Vale, vagabundo hori ez dakit ezaktuki zer egiten duen. Nueve poblaciones en un mundo, vale. Ez dakit zer egiten duen horrek ezaktuki. Berritu berko nuke nire... Vagabundo, velocidad de sondeo plus 25%. Oh, investigación bukatuta. No hay investigación. Desbloquea la estación, plataforma de defensa. Estación de ingeniería 1. Epa. Eta, estación de defensa. Gainera, neko puntu gutxe ematen digu. Jo, perro eta 8 hilabete, chaval. Ba, eta uste unik gorbeta berri bat egiteko bagaudela prest. Hiru txiki, mediano bat eta undi txiki bat, eta gero hemen pilo bat, medium bi eta... Hau. Politak dira, nabe hauek, Venga. Hiperimpulsión, takata, bueno. Hau deko guau, asko zera niñego joateko. Eta hemen ditugu txikiak, bale, energia behar dugu 22. Ez que momentuz ez dekogu ez babesak, ez ezer honun bez... Bai, bi arma dara magu, pero... Blindaje 3, evasión 9%, velocidad 1,5, daño 4,94. Daño, big puntu gehiago dekogu minez, ez du, oraindik ez du merezi egitea. Bai, pizkata jadura gehiago eta baina, bueno, momentuz ez du asko merezi. Behar bada mereziko zuen... Hauetako bat, 3 arma, txiki. Hau da dako guna. Ez que antxeko parezidu, arma joak ez dute... Ez deko gora aldaketa berezirik. Igual lase urdina egiten dugunean bai ingo dugula korbeta berri bat. Lase urdina asko zere potenteagoa dalako. Beraz, momentuz... Hor aguantatuko dugu. Errenkuntza nabea, geldirik dago eta hori ez da posible. Momentuz. Barezuko egin beste plataforma, energi pillo hartuko dugu hemendik, gure sistema jaioterriko sistematik.
Badakit ez dudala, gauza berbera esaten dudala, baina eske kriston egia da hori. Trentxe bertan behar duguna da aidura aurrera eramatea pizkatxo baten. Hori eta investigazioak egitea, arma berriak lortzeko eta bar, eta bar. Vale. Pasoka bidez, ona etorri. Momentuz. Ezin dugu zela gehiago egin. Sistemak investigatu eta errekurtsoak joan prestatzen. Beitu, hemen adibidezeko zientzia. Flota gaizkilea. Hau dira politan, hauek be. Planeta hau interesgarria da, uretzeko. Vale, ja sei asko falta heltzeko, azkenean bizirik arribatuko dira. Azkenean bizirik arribatuko dira, eta hori ez dago atere txarto. Vale, behar bada egingo duguna da comunicaciones establecidas. Excelente. ¡Hostia! ¡Dordoka! ¡Dordoka! ¡Dordoka, ninja Dordoka dira! Kubu bat bereziki mineral gehiago dituena, osea, mineral eta estrakto ibiliko gara. Orokorrean. Hostia. Eta ben badaude beste atxo, hauekin bagaude haien hizkuntza. Ez ditugu, ikusi dugu zer dagoela, baina ez ditugu momentuz paso egingo dugu, porque energia hori, osea, abitu, justo esaten dut eta gertatzen da. Betorkitu dugunean haien nabea. Vale, System survey complete. Hostile fleet detected. Momentu, hori, ez aigu importa. Ostia! Baina hemen ezin dugu ereki, ez dago gure espazio barruan. Peina, hau interesatzen zaigu pillo. Pillo dekon mineralkan. Ostia, hau zer da? Impacto masivo, un cráter de impacto colosal apunta a que algo grande colisionó en la superficie de este planeta. Vale, investigatuko dugu, porque... Hau da... Habitabilidad 0%, da laba mundu bat. Behar bada horregatik da laba mundu bat, igual... What? Hostile fleet detected. Hostile fleet detected. Hostile fleet engaged. Retirar, pero ya. Por Deus. Dago, flotau dago, ez duko dira mirariz. Ez duko da. No ha logrado deducir que causó el cráter de impacto masivo en Hurón 1. El oficial científico Farrah disculpa por el fracaso. Bueno, lasai, batzutan. Batzutan helburuak ezin dira lortu, así que lasai. Ez gara munduko berenak oraindik. Behar bada mendik denbora batera, teknologia hobeagoarekin jakin dezakegu zer gertatu zen, baina momentuz. Eta bagaude ia bueltan, etxean. Su lenguaje... Ostia! Vale, gure erekuntzako nabea. No, hemen, vale, gorain hona etorri eta aureki hemen.
Eta guaz pizkanaka rekurtsoak lortzen. Ondo goaz minaren aldetik, oso ondo. Mineral eta energia aldetik. Baina. Montuz oso kantitate desenteak ditugu. Vale. Beto, hemen dago beste arrasaren bat. Polita izango letxatek beste naberen bat topatzea. Vale. Venga, investigar eta aurrera. Azkenean txorra bat dirudi, baina azkenean bizirik itzuliko dira, A ver, sondeo completado. Mediante nuestro sondeo en los mundos habitables, los biólogos han reunido una gran cantidad de datos sobre la forma de vida alienígena. Muchas de nuestras antiguas teorías sobre la evolución de la vida han resultado ser falsas. Vaya, hombre. Y la comunidad científica tiene que construir nuevos modelos desde cero. Los hallazgos más interesantes se exponen en el nuevo Museo de Exobiología de Euskal Herria. El público está fascinado y se han hecho muchas donaciones para que se sigan investigando formas de vida desconocidas. Vale, primeran. Ondo, baina, pena izango litzateke zati horretan akatuak izatearena, Bila daude etxetik oso hurbil. Vale. Energia asko, zientzia asko, baina behar dugunaz oso gutxi. Venga, guazen sistema hori sondeatzera. Bai, baina ezin dut ezer egin hortik pasatu behar naiz, bai edo bai. Nengo gana da, hemen, ze susto eman didan dirua, joder. Beste eraikuntzan nabe bat. Momentuz bai. Ja gutxi falta zaizu etxera itzultzeko, animo! Jode, hemen zen bat... Poste eta energia asko dago gune honetan, zonalde honetan. Animo! Jo, kriston buelta bat eman dute, urteak behar izan dituzte. Zitzaren aldetik zeran doa. Bale, horretara biria dute, bale. Ostia, egin aldugu postu fronterizo bat, 90 eta onda laro gehi. Wow. Ben ezin dugu, esa... Nengo dugu printzipioz. Hemen. Ia hemen egin dezakegun eta zonalde guzti hau guretzako bere ganatu. Eta jegi zonalderen bat kendu, klaro. Era paketsu batean. Tia. Animo, eltzen zaretela! Vale, hau, nabea. Bakarra joatearekin soberan. Eta beste tortea adibidez... eskin ez gara heltzen. Ona. Behar dugut hori aplikazio pasioa. Vale. Badaude iaia, kriston buelta, hau izango da, eroien itxuliera.
Investigar. Pero... automatamente no la voy a poder cubrir esto. A ver aquí, a ver orain. Igual ezin da hemen sortu, justo, baina... Ah, vale, sondatu behar dala. Vale, ulertu dut. Vale, ulertu dut, ez dala sondeatu. Vale. Este asteroide fue usado como chatarrería en algún punto del pasado remoto. Se depositaron toda clase de maquinaria y desechos metálicos dentro de su débil pozo gravitatorio, que fueron arrastrados lentamente a la masa del resto que ahora cubre la superficie. No hay nada de valor, pero una estación minera podría aprovechar el metal. Vale. Zuk etorri hona momentu batetan. Etxeratzen ari direla. Bolondresak etxera itzultzen ari dira. Eta itzuli dira, heldu dira etxera bolondresak. Itzuli dira. Alakoa, wow. Special project complete. Berriz etxean daude bueltan. Hostia, tú, qué guapo. Wow. Gure flota etxean dago bueltan azkenean. Hainbat gauza pasatu ostean. Coca-Cola txerria zingo zu dagoen. System survey complete. Vale. Sondear sistema. System survey complete. Vale, a ver, lehenik eta behin, zeu. Osea, zeu. Venga, eta zeu. Itxori hona gutxienez. Eta eroia jarko dizugu normala. Bien. Buah, txabal. Eroiak itxuli dira etxera. Bizirik. Engo dugu korbetaren bat. Mirari hau ospatzeko. Buah, txabal. Hauk ez dakiz zenbat mindekoten, Laurehun piku, bueno. Vale. Research complete. Investigazio bukatuta. Primeran. Barrera natural plus 20%, barrera natural plus 20% modificado. Hau ez ego asko interesatzen momentu, zein dugu hau igual. Horan onditu alditugu gure planetako basak eta bar onditu alditugu eta hori basa zentrala esan nahi dut, Pero horrendik ez daude rekurtso soberan. Sortzutu edatzi, otamar eta bat, venga. Eta horrendik ezin dugu, ze ondo.
Hora, zure jarrako dizu normala. Eta joango zara adibidez, ona. Sondear sistema. Venga, eta zeu, orain bai. Hendek eta bine egin hau. Eta orain ingo ditugu besteak. Baten dugu mela zientzia, baina momentuz. Eta nola egitzen duten dronak. Anomaly found. Investigau. Anomalia peti, zuro beltza da, ojito. System survey complete. Zuro beltz batetan nago egiten estazio edo horrelako zeo zer. Ez dakit oso ondo nola daitu bez. Hau, zondeatu sistema hau. Vale. Hemen aldenetrek mozten diogu eta gero ja hemen adibidez beste bat eginda. Baina zon alde hau be mozten diogu, baina bueno. Lasaitasunez.